Erasoan Ibarrola eta hause izan da. Iparraldeko bikotearen trinketisten lehenbiziko 15 bat eta 10. Hortan izango da pixkoa galduta, ez? Irujok eskoiniko paret horrek egin eta hola jokatzen baute. Baina uste malin badiote bere joko egiten, Irujo ez da galdu izan. Hau badakit nik Pamplonan ikusi nuen. Eta harritu ninduen, nola manegatzen zuen jareko trinketa. Eta gaudun buruz-buru zen, baina hor eskuineko paret horrekin egiten aldute, bestenaz bileke aire handia duzte. Gora joan zaio, Waltariri, gehiegi arrotu du eta ezkerkada hori goiko sarera joan da. 2 eta 10 ea partidan, pixkanaka sartzen diren Ibarrola eta Osafren. Eta gauza ikusgarri ez gain, oreka eta berdintasuna ere eskaintzan digun gaurko norgehiagokak. Patrick Ibarrolaen sakea. Eta sake beldurgarria benetan. Baltarri beluke aire sartuan, lemisiko kuagotra. Pareta okitu baino leno, eskoiniko pareta okitu baino leno, bestenez horri izango lehitake ere gako bat Ibarrolentzat. Hemen erne hon beharra dago, gibelontan. Beste sake indartsu bat. Zasai Xabier, baina gota. Waltari erasoan. Ongi Osafren. Eutsi Irujok. Eta berriz ere taulara. Ai. Eraman ordea. Hor. Kuiko paretek egin. Hor da, baina berrin hori guain lehenko trinketeak eta zuten pareta, kuiko eta etzen mirakuluik ez, baina hor guain berrin horrekin jendiar horta ez da ongi hartzen neurria. Eta hori da, zailena, baguetzatre, bai, heni hasi nintzen nian eta pixkot trinketa berri hautan, lanak izan dituen pixkoat bagizu, eta hauek nola ez duten usaiik, lana gehiago izango dute. Bai, hor pareta balitz, dudarik ez dago, askoz ere erresago alitzatekeela, eta hor kristalezko azker horma horrek beste zailtasun badu, zailtasun erantxia. Waltari atzetik guain. Primeran berriz ere Irujo ezkerkadaz zoragarria izan da, eta ezin eutsi Osafrenek. Orain ere Irujoren ezkerkada ikusgarria izan da. Ezkerretik ezker, baina lasai, neurtuta, hori da, neurtuta. Artista handia da, eta horako partidutan gaina ez dena osten, ez? Berotzen den mutila da eta gauz horiek ikusteko, guentzat, bintzat, iparaldeko eskualdu nintzat, gauz edaga dira. Baita, igualdeko pilotari entzat, pelotaz lehentzat, bai? Nola ez, bai. Nola ez. Gure hango xapelduna hemen nahusi. Kubatarraen sakea. Eutsi Osafrenek, Irujorentzat utzi du Waltarik, eta berriz ere taulara eta ederki. Guain hemengo atzelari bat bezala jokatzen dut, tak, ederki, goxo, ondo. Primeran. Atakian Waltari. Eta orain Waltari, botibolea, txapapera joan zaiori. Zangoak tinkatu eta indartsu jo du, baina garbi joan zaio txapazpira. Bikain eutsi dio horri ere. Oso ongi. Waltari,
Berriz ere efektu handiarekin taularat. Irujo, oraingoan Garbi irten zaio, eta berriz ere Zoragarri. Ai. Efektu egin. Barrura. Hori ere zailtasun handirik gabea. Itxurez moldatu da. Patrick Osafren. Eutsi, baina barruan izan da larri. Gualtarik falta eskatu du. Hori maja jo du, baina, pailiek ala ikusi duta. Oso ongi sarerat. Asko falta. Hori joa, Hori joa. Kasu. Baina, utzaindu Patrickeko, eta Gualtari joan da pankupen bilat, eta Irujok ez du segitu. Normala da, Xavier. Pilotoitan ez segitzia, hortan egiten altuzte tanto batzuk, eta hor ez du funtsik joateko bilat, ez dakielako non joan. Gualtarrik ere pixko bat bertzio laundu, deituz, tortzea. Badoa Ibarrola. Bidarraitarraren saki indartsua, ederki eutsi dio Gualtarik. Baina urrengoak, papera alde egin dio. Gualtari ez dut hainbeste ongi ikusten horre hanketan. Berak segurako sasoia du, eta horre hankak pixkoat alde inta utzi du pilotori. Ez da ongi jarri pilotara. Horre nahiko berandu. Eta baditu bi gisaberean galduak. Zazpi eta 11 gauzak emaitzari dagokionez behintzat. Desente aldatu dira eta jokoan ere sartu dira behintzat Ibarrola eta Osafren. Horri ezin izan dio eutsi Irujok. Hoi ikusten ginuen, Xavier, defensan hori izango ditu da, guain usten badute bi horrik atakatzen. Gaizki dire, baina hor pixko taulekin da, hor akaz pixkoat izan duela diot nik, ez dakit. Pilotari handia da, baina horiek dire oso pilota txarrak, eta ez bari medio usaik hartzen, ba... Ibarrola. Gualtarik bikain erantzun dio, berriz ere erasora pasatu da, golpe bakarrarekin. Irujo, ikuste dute, eunitik berroita marrean, jokatzen, ez du... Behartu gabe. Behartu gabe, ide jokatzen. Txapaperazioan pilota hori Garbi. Gerrizko iti jo du. Ibarrola, baina... Horre pixkoate gainetik joelako eta ziztu errein indu botea behiro eta Patrick Osafrenek ez du behar bezalako ezkerkada eman. Ibarrola ez Gualtari jo du Gerrizko iti, baina goiti bera zigoan hori pilota hori Garbi. Sakeak 12, erreferak 8. Hemengo xaxariek lioketen moduan. Xaxariari edaterat emate dute hemen banan. Gaur, instantian ez jodean, guain ez. Atera du Gualtarik eta Ibarrolak ez zineutsi, ez zinatxiki sake. Bizkoat Irujok pastu zaio aurretik, baina... Eta sake horren abiadura, orduko 120 kilometrokoa. Abiadura beldurgarria da. Horreko hormaraino joaten da, dena joan nahi diren bezala, baina handik zer ematen dio. Hori ere, erori eginda. Erori, iten da hemen gainetik